Camargo, lehenengo kaletik, Donostiarra, bigarren kaletik, Zumaia, hirugarren kaletik, eta Bermeo Mundaka, laugarren kaletik. Calle 1, Camargo, calle 2, Donostiarra, calle 3, Zumaia, calle 4, Bermeo Mundaka. Gogoratu, bat eta hiru kaleak itxasaldire tengo direla, bi eta lau barru aldera. Calles 1 y 3 parten hacia la mar, calles 2 y 4 hacia el interior de la bahía. Otxeduaz, lehenengo kaletik Camargo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Zumaia, laugarrenetik Bermeo Mundaka. Han habido estas 4 tripulaciones. Calle 1, Camargo hacia el exterior, calle 2, Donostiarra hacia el interior, Zumaia, calle 3 hacia el exterior y Bermeo Mundaka, calle 4 hacia el interior. Esaidazu zuote zaren harima harintzen didana. Kandelak xuta utzen dira dantza. Kanela lurri bizia eratzen dabil ari. Begiziotako Espainu meletan galtzeko zorian nabil. Larrua zal gordinaren eskean, desioak ito beharrean, zure menpean igik. Ezaidazu zuote zaren izarretan eskutatzen dena. Ezaidazu zuote zaren harima harintzen didana. Esaidazu zuote zaren izarretan eskutatzen dena. Esaidazu zuote zaren harima harintzen didana. Gero ezarkada beroa agurrik eza oskatzeko usutatzen. Izerdi malkotua, malko izerditua, labaintzen dira hormetan. Tengo trabajo de Morac, Camargo, bi hogeita amairu, 2.33. Donostiarra, bi hogeita lau, 2.24. Zumaia, bi hogeita amabost, 2.35. Bermeo Mundaka, bi hogeita hiru, 2.23. Esaidazu zuote zaren izarretan eskutatzen dena. Esaidazu zuote zaren harima harintzen didana. Esaidazu zuote zaren izarretan eskutatzen dena. Esaidazu zuote zaren harima harintzen didana. Esaidazu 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 Esaidazu
algo de tormenta. Avance pasadía. Camargo. Zulaia. Ondaka eta Donostiarra. Diferentzia laburra. Beraz. Maitalen untziak rombotietan ez bada eta non bakar dadea eroritakoa bila ekaitzetan hautsia eurita Erosten ote dira aberatzen jana txiroaren ugia ez bada eta non galtzailearen irabazi urriak milagun batan erdituak eta eman alduaren gaueko musuak semeak baztertuak iuntze okretan eta neska virginaren petalo hilak izabortxaz lapurtuak portaletxetan euriak kantoietan euriaren erresuma kantoietan euriak kantoietan euriaren erresuma kantoietan Bertakadoa bidea aldatu zen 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 Bigarren ziaboga, segunda ziaboga. Camargo, zazpi, 26, 7-26. Donostiarra, zazpi, 59, 7-49. Zulaia, zazpi, 7-35. Bermeokundaka, zazpi, 7-50. Aurki pasako dira berriro irkera helburua lerro honetatik eta gogoratu orduantxe estropada erdian izango direla denek ibibide berbera egina izango dutela bai kanpoaldera bai barrualdera beraz erreferentziarik fidagarriena hauxe izango da. Bueno, hortik uste dugu Camargo aurretik estropa erdian mitad de regata Camargo en primera posición Donostiarra guantxe Mondaka guantxe eta Zumaia orain.
Aretan aizto denek naramaten onbait Dafneren sustraietara Beste bidai Maitasunera Maitasunera Tamildegi gertzean Zigarroen lausoz Irudikatzen zaitxu Irribarre gaiztoz Biluzturen Lotura sendoz Oh, ametxen eroi Oh, ametxen eroi Oh, ametxen eroi Oh, ametxen eroi Egurra artian etzunda Begizuri xakamatauta Lorazko soineko ziozita Azkeneako gertu jantzita Abitxulo zauzela
Bilobak esaten detzuna, ximurre derrik ez da inon, irrixen dozuna baino. Oroitizu elkarregaz, gurutza genitxun zeruak, esan dako berba eruak, eruanak enaren egoaz, emondako musutxuak, bijotzian erreiataz, ekatzu eskua mesedez, bildu nadi azken lastanez. Basoiaz politxori, oraintziak lagaz eskuen eri, tapatxua aztu barik, txitxito. Donostiarra, amabi berrogeita amabi, 12.52. Zumaiak, amairu, 13. Bermea Mundaka, amabi berrogeita amairu, 12.53. Beraz, hiru ontzi ditu, hiru segundutan. Creyeran en Margatún, 4 segundos. Betirako zuagutzera. Hementxe datoz, lauak, Elmugarantz, alde batetik, Donostierra, eta Bermea Mundaka, Camargo bezaldetik aurrena izango da Camargo, Barruti datorrena, Ponce Camargo, Donostiarra, Bermea Mundaka, Guzua bi hauek, eta horrentxe datoz Zumaia. Horrentxe Zumaia. Camargo, hogei berrogeita 6, 20.46 para Camargo. Bigarrena Donostiarra izan da, hogei berrogeita 20.55 Donostiarra. Hirugarren Bermea Mundaka, hogei berrogeita 20.56, eta laugarren Zumaia, 21.16.